ogibide bezala bizi duzu dantza, ez? Bai. Bai. Baina oso prekarioki, bai. Eta oso, justo lehen aipatu ezun urtaroekin lotuta, oso intermitente eta inestablea da. Orduan, bai, oso prekarioa da, eta zaila da, eta gero nire kasuan behintzat zaila da, perspektiba luzera, zu bisualizatzea zure karrera batean, edo luzera esatet 3 hilabete, ez 2 urte. Batzutan, depende zure gora, baina orduan hori ere beste prekarizazio bada, ez bakarrik ekonomikoa. Eta uste dut oso presente dagoela, justo inguruko dantzarien kasuan, inestabilitate hori, eta ezin egin planin bat, ez, bista futuro, eta horrek ekartzen duen, ezin egona, eta